Ez. Bueno, ba, urtongo berrikuntza dartien, aipatu turruta da bat egongo dala, nahi izan dugu apur bat ohitura hori barriro hartuta ia herrizen injerra hartzen joeten dan, eta, bueno, hortarako Gernikako musikari desberdinek sortuniko fanfarri baten laguntze ukiko dabe, da, bueno, ba, barikuen, aurreko barikuen, arratzaldeko zazpiretan entzai orokor bat egongo da, eta bertan turutak banatuko die urbildu pasilekuen entzaioa, eta bertan bori turutak banatuko die parte hartu nahi dabeen guztizentzat, eta, bueno, ba, animetan dugu zerritar guztize, ba, lako, eta parte hartu.